Kultur produktuen kontsumoa importantea da jendearentzat. Horien bitartez, munduari eta bizi den errealitateari zentzua ematen diogulako. Eta hain da garrantzitsua kultur produktu horiek gure ongizatean duten eragina politika publikoen objektu bihurtu direla. Eta kultur politika horien barruan kokatu behar da geizigune. Eta horren bitartez, Eusko Jaurlaritzaren bi sail, kultura eta hizkuntza politikako sail alde batetik eta zientzia, unibertsitate eta berrikuntza saila bestetik, lortu nahi duguna da unibertsitatean sortzen den ezagutza, kultura alor desberdinei dagokion ezagutza, kultur eragilei helaraztea. Eta kultur eragile horiek ezagutza hori erabiliz mundu guztiarengana kultur ondasunak helaraztea edo horientzat izango diren kultur ondasunak sortzea. Komunitate baten parte izatea ongizatearen ezinbesteko baldintza da. Ondare unibertsalaren kultur produktuek laguntzen gaituzte gizateriarekiko kidetasuna sustatzen edo indartzen.